Kaixo lagunok, bideo honetan azalduko dizuegu lanbide heziketan esleipen eta matrikula prozesua zeintzuk izango diesen, eta datuak edo datak zeintzuk izango diesen. Garrantzitsua da, matrikula prozesuen agertzen dizen datetan eta agertzen dizen esleipenetan, matrikulatzeko datak ez pasatzea. Bai? Joango gara, desglosatzen gutxika zelan egin behar dugun esleipena zelan dan, eta noiz eta ze datatan zer begiratu behar dugun. Bueno, garrantzitsua da, edozein informazio jasoko duguna, SMS bitartez edo ikasgunean bitartez izango dela. Eta beti, erreferentzia izango dela guk lehenengoko aukeran onartu dugun edo aukeratu dugun ikastetxea. Beti. Bai? Orduan, plazen esleipenetan eta lehenengoko data garrantzitsua uztailak 6 da. Bertan, behin-behineko zerrendak aterako dira eta ze egoeretan gauden agertuko da. Uztailak 6tik 9ra erreklamazioak egin dezakegu eta uztailak 11ean definitiboak agertuko dira. Eta uztailak 11ean agertuko da lehenengoko esleipena matrikula egiteko 13tik 15 bitartean, uztailak 13 eta 15 bitartean matrikula egin beharko dugu, baldin eta lehenengoko esleipenean eta bigarren esleipenean berdin, lehenengoko aukeran onartuak izan bagara. Bai? Hori da garrantzitsua. Lehenengoko aukeran onartuak izan bagara, lehenengo eta bigarren esleipenean, matrikula egin behar dugu ipintzen diguten data horietan, eta lehenengoko markatu dugun ikastetxe horretan. Ikastetxe horretan, edo matrikula egin dezakegu ere online. Etxetik bertatik, lehenengo eta bigarren esleipen horretan. Hirugarren esleipenean, bakarrik eta aukeratuak, onartuak izan garen gure aukera horretan, egin dezakegu matrikula. Baina, orduan bai, hirugarren esleipenean ikastetxera joan behar gara matrikula egitera. Eta, baldin eta agertzen bazaigu ez gaudela onartuta guk aukeratu dugun plaza horretan edo heziketa ziklo horretan ere eta ez onartua edo agertzen bada, aukera daukagu 21 eta 22 bitartean hirugarren esleipena dan honetan, hor lekua daozen zikloetan izena emateko. Deitu beharko dugu ikastetxetara jakiteko plaza librerik daude. Bai? Bueno, eta beste azkenengo fase bat egongo da, laugarren fase bat izango da, nun libre dauzen plaza horietan eman dezakegun izena. Baina ikusi behar dugu interneten, edo ikasgunea.eus, edo ikusi behar dugu ze ikastetxetan kontaktatu, ze ziklo dauden, libre bada ez edo ez galdetu, eta orduan, 23 eta 24 bitartean, egin dezakegu izena eman, baldin eta lanbide heziketan sartzeko baldintzak betetzen baditugu. Pausuz egingo dugu, zelan egin behar den esleipena, baina argi izan ikasgunean bitartez hor agertuko zaizuela zelan dauen zuen egoera. Izen ematea edo esleipenaren egoera. Eta hor ipiniko dizuete, zer duzuen, ze egoeretan geratzen zaren, eta onartua izan zareten, beste aukera baten onartuak izan zareten, itxoin behar duzuen, edo hurrengoko fasera itxoin behar duzuen, eta abar. Lehenengoko esleipena uztailak 6an izango da, eta behin-behineko zerrenda agertuko da hor. Zuek onartu izan zaren, nun onartu izan zaren, baztertu bat, horre reklamazioak egiteko aukera izango da, 6tik 9ra, eta 11ean urtengo dau behin betiko zerrenda. Eta hor, lehenengoko aukeran onartuak izan bagara, matrikulatuko gare, bertan ipintzen diguten ikastetxean, edo online bitartez. Eta hori, uztailak 13 eta 15 bitartean. Bigarren esleipena, izango da behin hori bukatuta gero, uztailak 16an zerrenda argitaratuko da, eta hor ikusiko dugu lehenengoko aukeran berriro onartuak izan bagara, ikastetxean, bertan ikastetxean, edo online matrikulatu ahal izango gara uztailak 17an. Ezin da pasatu uztailak 17tik matrikula egin nahi badu. 18an ezin dugu matrikula hori egin eta.
Bai? Eta bigarren aukeran, edo hirugarrenean, edo laugarrenean, edo beste aukera batean onartuak izan bagara, orduan itxoin behar dugu hirugarren esleipenera. Hirugarren esleipenean, ja, onartuak izan garen aukera horretan, matrikula egin behar dugu uztailak 21 eta uztailak 22an, ja ikastetxera bertara joan da. Hau ez da egingo online. Bai? Eta plaza gabe geratu dan pertsona, edo plazarik gabe geratu dan heziketa zikloa esaialako esleitu, ba ikasle edo pertsona horrek beharko du ikusi ze ikastetxetan dauden plazak libre eta aukera izango du 21 eta 22 tartean matrikula egiteko utzik dauden. Plaza horietan, baldin eta betetzen badau bere lanbide heziketan sartzeko aukera horretan. Bai? Hau izango da, ben, hiru fasea pasatuta, aukera bat izango da ezoiko epean, eta ezoiko epean honetan uztailak 24, uztailak 23 eta 24 bitartean, eta gero iraila bat eta 16 urriak 16 bitartean, aukera izango dugu ere izena edo matrikulatzeko lekua dauden heziketa ziklo horietan. Lehen esan dugu moduan. Baldintzak betetzen baditu. Ikastetxetan begiratu ingo dugu ze ikastetxetan lekua dauen eta hor aukera izango dugu. Hemen izena emateko eta hemen matrikulatzeko aurretik ez da egon behar izena eman da. Ba, hau da pixka bat daukaguna esleipen eta matrikula prozesuan eta gure web horrian ere informazio gehiago izango duzue. ikaslangipuzkoa.eus. Eskerrik asko, hemen daukazue laburpen bat nola die lehengo esleipena eta bigarren esleipena lehengoko aukeran onartua bakarri matrikulatuak izan edo matrikulatu ahal izango dira ikastetxera fanda eta online, fetxa pasatu gabe, beti horri piltzen duten fetxetan, hirugarren esleipenean matrikulatuko da onartua izan dan aukera horretan, eta espada aukera onartua izan, ba, aukera izango dugu lekua jakiteko edo lekurik badago heziketa zikloetan, eta 21 eta 22 bitartean, egin beharko du izen emate hori. Eta ez ohiko epea, ba, uztailako eta 24 edo iraila eta urria bitarte horretan egin beharko dugu. Mila esker eta, bueno, ba, animo.